Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna, zuekin. Eta zure espirituaren barekin. Zer dio, aitor dizagun gure pekatuak, misterio santuak ospatzeko gai izan gaitezen. Aitortzen diot, Jainko guztitza askoari, eta zure ere baina Señor, pekatu egin dudala gogapen izaitek, eta egitarrak ez zinez, bai pekataria naiz. Horregatik eskatzen diet Andre Maria Betirrikinari, angelu del santu guztiari, eta zure ere baina Señor, ondo egin ezagutzen lanean, jainko gure jaunari. Erruki dakigula jainko guztiza antxua, eta gure pekatua barkaturik, eraman gaitzala betiko bitzira. Amen. Erruki jauna. Erruki jauna. Kristo erruki. Kristo erruki. Erruki jauna. Erruki jauna. Egin dezagun ez. Jainko gure jauna, egin gaitzala zure laguntzak beti alai zure zerbitzuan, ondasun ororen iturrizaren horri emanak bizitzea baita guretzat egiazko zorionitatea eta iraunkorra. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean jainko eta rage bizi baita izal eta itzaletan. Amen. Makabearen liburutik. Egun haietan 7 anaia eta ama preso hartu zituzten. Eta Antioko erregeak zigorrez eta irizainez jo erazi zituen, txeriki debekatuak jatera behartu nahiez. Guztiz harrigarria eta gogoangarria ama izan zen. Bere 7 semeak egun berean hiltzen ikusi zituen eta bihotz hondiz jasan zuen dena. Jaunagan zuen itxaropenagatik. Emakume gozotasuna ainako gizakemena zakit izanik, bere seme bakoitzari indar ematen zion, eta honela esan zien bere hizkuntzan. Nik ez dakit nola agertu zineten nire sabelean. Ez dizuet nik eman arnasa eta bizia. Eta zuen gorputzeko atalak ez ditut nik antolatu. Munduaren egilea da, gizakien jaiotza eta biren guztien hasierak erabakitzen dituena. Beraz, arek itzuliko dizkizue bere errukian arnasa eta bizia. Haren legearen gandik, orain zeudon buruari uko egiten bait diozue. Antiokok uste zuen amak irri egiten ziola, eta haren hitzak burlatzak hartu zituen. Oraindik 7 anaietatik gazteena bizi zen, eta erregek hitz ederrez bereganatu nahian, esaten zion eta zin egiten bere herriaren ohiturak uzten bazituen, aberats eta zoriontsu egingo zuela, eta bere adiskide, eta kargu on bat ere emango ziola. Baina mutilak makurtzen ez zitzaiola ikusirik, erregek amari deitu eta eskatu zion, konseju emateko mutiko hori bere onagatik. Errege eske eta eske ari baitzitzaion amak onartu zuen semeari hitz egitea. Aurraren gana makurtuz eta errege odol zaleari irri eginez, honela mintzatu zitzaion semeari bere hizkuntzan. Seme, erruki zakizkit, bederazi hilabetez nik ekarri zintudan nire sabelean. Nik eman nizun bularra 3 urtetan, eta nik hazi eta ezi zaitut gaur daino. Seme, arren eta arren, begira zeru lurretara eta ikus horietan dagoen guztia. Eta jakin jainkoak egin duela guzti hori ezerezetik, eta gizonaren sortzea ere berdin izan dela. Horregatik ez izan gizon hiltzaile horren beldurrik. Ager zaitez zure anaien pareko eta har ezazu heriotza, erruki egunean zu ere haiekin batean desarka zaitzadan. Ama oraindik hizketan ari zera mutikoak esan zuen. Zertan zaudete? Ez dut erregeden esanik egingo. Nik Moisesen bidez zure arrasoei emandako legearen aginduak gordetzen ditut. Eta zuk
ebertarren gaitz guztien sortzaile horrek, ez duzu ihes egingo Jaungoikoaren eskuetatik. Jaunak esana? Eskerrak zuri, jauna. Erantzun salmoa. Esnatzean zure aurpegiaz naiz haseko, jauna. Esnatzean zure aurpegiaz naiz haseko, jauna. Entzun jauna, nere auzibidezkoa. Adi ezazu nere behadarotxa. Hartu belarriz nere arrena. Gezur gabeko espain hauena. Esnatzean zure aurpegiaz naiz haseko, jauna. Nere urratsa zure bideetan sendo dut tinkatu. Nere oinak ez dira kolokatu. Deika naukazu, Jainko, entzuten bain nantzu. Aldera ezaidazu belarri hori, nere hitza entzun ezazu. Esnatzean zure aurpegiaz naiz haseko. Gordenazazu begin zara. Zure egalen hitzarpeak eskutan azala. Nik berriz zuzentasunean zure begitartea dut ikusiko. Esnatzean zure aurpegiaz naiz haseko. Esnatzean zure aurpegiaz naiz haseko. Jesucristo Evangelioa San Lukasen eburutik. Aldi hartan, Jesusek Jerusalemdik hurbil zegoelako eta entzule Jaungoikoaren errenua laizter agertuko zela uste zutelako parabola hau esan zien. Gizon handizki bat urritiko lurralde batera joan zen, hango errenuaren jabe egitera, gero itzultzeko. Bere 10 morroiei dei eginik 10 mina eman zizkien eta esan zien, ekin irabazian ni etorri arte. Bere herritarrek ordea, begitan harturik zeukaten eta mandatariak gani zituzten beraren ondoren esatera. Ez dugu nahi hori gure erregi. Errenaren jabe eginda itzuli zenean, deitueratzi zituen dirua eman zien morroi haiek, bakoitzak zenbat irabazi zuen jakiteko. Etorri zen lehenengoa eta esan zuen, jauna, zure minak 10 mina eman ditu. Harek esan zion, ederki morroi zintzo, gutxian zintzo agertu zeralako 10 diren agintea izango duzu. Bigarrenak etorrita esan zuen, jauna, zure minak 5 mina eman ditu, eta honi ere esan zion, zuek ere 5 hiriren agintea izango duzu. Besteak etorrita esan zion, jauna, hona hemen zure minak, zapian bilduta euke dut, izan ere beldur nintzaizun gizon zorrotza baitzera, eta jarri ez duzuna jasotzen duzu, eta erein ez duzuna igitaitzen. Esan zion honi, morroi gaizo, zure ahotik galtzen zaitut. Bazenekien gizon zorrotza naizela, jarri gabetik jasotzen eta erein gabetik igitaitzen dudana. Zergait ez duzu, bada, diru etxean jarri nere dirua, itzulitakoan irabazikien jaso nezan, eta han zeudenei esan zion, ken ezadio zuen mina, eta man 10 mina dituenari. Haiek esan zioten, jauna, lehen ere baditu 10 mina. Ara nik esan, duenari eman egingo zaio, ez duenari berriz, duen ura ere kendu egingo zaio. Eta erregetzat nahi ez ninduten etxaiak, ekarrenera eta hil izazue nere aurrean. Hitz hauek esan da, Jerusalemgo bidean gora abiatu zen denen aurretik. Jaunak esan da. Bueno, lecturas largas, ¿no? Pero curiosas. Y, en primer lugar,
pues eso, nos hablan de algo importante que es pues, la responsabilidad del tiempo presente, de cómo vivimos, ¿no? Estamos acercándonos hacia el final del año litúrgico, el próximo domingo Cristo Rey, y nos llaman a la responsabilidad. Oye, mire cada uno cómo vive, ¿no? Sobre qué estás construyendo. Y de alguna manera, por eso, el tomarte en serio el tiempo presente, con los dones que el Señor te ha dado, ¿no? Con estas minas, estos tesoros, estos dones, ¿no? Que el Señor te ha dado, ¿cómo los haces fructificar, florecer, ¿no? Bueno, es muy importante. Y como dice la palabra, ¿no? Si eres fiel en lo poco, el Señor te dará más. En cambio, si no eres fiel en lo poco, pues el Señor te quitará hasta lo que crees tener. Entonces, no es para asustarnos, pero sí para hacernos, insisto, responsables, ¿no? Pues del aquí y el ahora. Sabiendo, esto es muy hermoso, ¿no? También en la primera lectura aparecía con fuerza, cómo el Señor, ¿no? Pues eso, nosotros creemos en la resurrección. Ya incluso en el Antiguo Testamento, en el libro de los Macabeos, aparece claramente cómo esta madre exhorta a sus hijos sabiendo que, vale, sí, el rey te puede quitar la vida mundana, mortal de este mundo, pero no te puede arrebatar la vida del más allá, ¿no? Del cielo. Que cuando tú eres fiel al Señor, pues el Señor te va a dar, ¿no? Te va a abrir para ti las puertas del paraíso, ¿no? Con ese que hemos aprendido tantas veces de pequeñito, ¿no? Oye, yo me acuerdo que tengo muy grabado eso, ¿no? De antes morir que pecar, ¿no? Porque, pues eso, sabemos que en esta vida pues todo pasa, pero la muerte eterna, eso realmente nos tiene que, pues, dar que pensar, ¿no? Bueno, y me parece muy hermoso, también a la luz de la oración colecta de esta semana, ¿no? De la semana 33, cómo le pedimos al Señor, concédenos servirte siempre alegre, siempre en alegría, siempre en alegría. Da igual cuáles sean las circunstancias externas. Nosotros somos pues, expertos en cómo estás. Pues depende cómo estés en la salud, en el dinerito, ¿no? En la poncha, o yo qué sé, ¿no? Si te han tratado, te han mirado bien, te quieren, te aprecian, pues va nuestro estado de ánimo así ya está, ¿no? En cambio, lo que le pedimos al Señor es concédenos vivir siempre en alegría, sirviéndote siempre en alegría, en esa estabilidad que nos la da esa alegría, no las circunstancias, sino el vivir cada momento de tu vida sabiendo quién eres, hijo amado de Dios, poniendo todos los dones, todos los tesoros que Dios te ha dado a su servicio y al servicio de los hermanos, sabiendo que tu vida tiene un destino, el cielo, el más allá, para que Cristo pues ha abierto las puertas. Eso es lo que cambia todo, eso te permite vivir incluso hoy, aunque caigan chuzos de punta de lluvia, aunque venga la nevada del siglo, como nos anuncian, aunque haya un accidente que tenga, ¿no? Bloqueada la carretera, pues ahí bajando Pagozolay y demás, ¿no? Da igual las circunstancias externas, puedes vivir en plenitud de alegría, porque el Señor, ¿no? Pues eso, está en esa parte, porque te ama y porque te da la fuerza para, sea cuales sean las circunstancias, poder amar. Y esa es la clave. Pues que así sea. Llenos de confianza, presentamos al Señor nuestras súplicas. Pedimos por el Santo Padre, Papa León, por todas sus intenciones, todas las necesidades de la Iglesia. Skadezaiun Jaunari. Pedimos por todos los líderes de las naciones que tienen poder y autoridad para que trabajen de verdad por el bien común, por la justicia, por la paz. Skadezaiun Jaunari. Pedimos por todos los que sufren de tantas maneras, en el alma, en la mente, en el cuerpo, para que el Señor los sane, los libere, los conforte, para que nosotros seamos cireneos, buenos samaritanos en sus vidas. Y pedimos por último por el eterno descanso de todos nuestros seres queridos difuntos, especialmente por Martín Martínez. Acoge, Padre de bondad, las súplicas que te hemos presentado con fe. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Amén. Bereikatu azu jauna, zer lurren jangoikoa,
Zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ongi hau. Lurraren indarrak eta gizakiaren lana sortua. Hauxe egingo zaigu biziaren ogi. Bedeinkatu zu jauna zer horren jangoikoa. Zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ardo hau. Mahatxondoaren indarrak eta gizakeren lana sortua. Hauxe egingo zaigu betiko zorenaren egari. Segideok, egin dezagun oso guztio batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzekoan. Zuri, jaun handi horri, aurkezten dizugun eskaintza honek, iritz diezagula zu leian zerbitzatzeko grazia, eta eman diezagula betiko zorionaren frutua. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna, zuekin. Gora bihotza. Eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri, nahi eta beti guzturi eskerrak ematea, jauna eta guzti zantu, jainkoa guztitun betiereko horri. Ez duzu gure espenen beharrik, baina zure doaina dugu zuri eskerrak ematea. Gure kantuek ez dizute zuri haintza handiagotzen, baina bai guri salbamena ematen, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, santu eta engeru guztiekin batean goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen dugula. Egizazu bada santoki ardo hauek zeure espiritua izuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak sal zutenean eta bere gogoz luzera zijoala, hori hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikasleei eman zien eta ez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza bata zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikasleei eman zien izanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nire odolaren kaliza data. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta azkorentzat pekatuak barkatzeko itxuriko dira. Egizue hau nire oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztura gogoratuz, biziaren ongia eta salbamenaren kalitza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin netzela. Izango guan jauna, mundu guztian zabaduri dagoen zeure Eliza.
eramazu maitasun osora, Leon Gurita Santorekin, Florentzio gure goztenarekin, eta Aliz izan guztekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak, bereziki Martin Martinez, eta hildako guztiak ere, arizazu zeur arpegiaren argitan. Erruk izakizkigu arren gu guztio betiko bizia iritzezagun Jainkoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, haren senar Jose Santorekin, apostolu santuekin eta gizaldu guztietan, zure arizkide izan diren santuekin, haiekin batean gorez ezagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez honekin eta honengan, zuri aita jangoiko agostidor horri, Espiritu Santoarekin batean, ospeta aintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Sabatzaileak agindutara kutxiari jarraituz, beldur gabe esan zaun. Gure aia zeberan zara, sasoen zaberi zure izena, eta horreli zure erreinoa, egin egi zure aia zeroa bezala lurrean ere. Emai guzu hau egunotako obia, barkatu gure zorra, guk ere gure zorrenean eta gazten egon ezero, eta ezazten talera eraman, Atera gaitzazu jauna gaitzuzietatik, emaguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garri bizi gaitezen eta estualdetan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain daudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk ezana da apostoluei, pakea guztien dizuen dure pakea ematen. Begira zeure elizaren sinismenari eta ez zure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozo elizari pakea eman batazuna, erregi bizi baitzara gizalde eta gizaldetan, Amen. Pakea betizuekin, emaiozue pakea ekarri. Jangoikoaren bidotxa, Horamen jangoikoaren bidotxa, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontsua jaunaren maira dituak.
zagutuko duzu. Sakramentuaren doain santuak harturik, apalik eskatzen dizugu Jauna. Zure semeak bere oroigarri egiteko agin zigun Eukaristia honek han bidezala gugan maitasuna. Jesukristu gure Jaunaren bitartez. Jauna, zuekin. Berenka zaizatela jangoikoa guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte Jaunaren pakean.